Eskemak egiten ikasten. Eskema on bat egiteko testua ondo irakurri. Ulertu eta aukera badugu azpimarratuko dugu. Ikasteko orduan, hobetu ulertzen eta buruz ikasten lagun diezaguketen teknika batzuk daude. Laburpena, azpimarraketa, eskema. Oraingo kasuan, eskemak aztertuko ditugu. Zer da eskema bat? Eskema, testu baten informazioa adierazten duen marrazkia edo grafikoa da. Eskemek informazio horren ideia nagusiak eta bigarren mailako ideiak jasotzen dituzte. Ikasteko teknika ona da, begirada batez gai bati buruzko informazioa modu antolatu baten jasotzen dugulako. Eskemek hitzak eta zeinuak konbinatzen dituzte. Leku gutxi hartzen dute, deigarriak dira. Helburua ikusmen kolpe bakar batekin buruz ikasi ahal izatea da. Eskema mota asko daude. Grafikoa, lineala, diagrama, aukeratu nahi duzuna. Ea hemen Antzinako Egiptoko emakumeen egoera. Eskema egiteko garaian, testua atal orokorretan banatu behar dugu. 1, 2, 3, 4. Edukiaren sintesia izango den izenburua ere bilatu behar dugu. Kasu honetan, Antzinako Egiptoko emakumeen egoera. Testua atal orokorretan banatu behar dugu eta bakoitzaren ideia nagusia atera. Hemen izenburua esan dugun bezala, Antzinako Egiptoko emakumeen egoera. Lehenengo parrafoa. Gizon emakume eskubide berdinak. Bigarrena. Lanbide gehienetan parte har zezaketen. Hirugarren parrafoaren ideia. Emakumeen eskubideak ezkontzerakoan, aragarduntzean eta banaketa aurrean. Eta azkenik, laugarrena, funtzio religioso eta administratibo nagusiak gizonen eskuetan. Eskema, ideia orokorretatik bigarren mailakoetara biatu beharko da. Hierarkikoa izan dadin eta zentzua izan dezan. Antzinako Egiptoko emakumeen egoera. Gizon emakume eskubide berdinak. Hor, banatuko dugu. Alde batetik eskubide eta bete behar berdinak. Bestetik idazten eta irakurtzen zuten. Bigarren da, lanbide gehienetan parte har zezaketen. Armadan izan ezik, gobernadore, idazle, epaile edo mediko. Hirugarrena, emakumeen eskubideak ezkontzerakoan, araguntzean, banaketa aurrean. Eskubide parekoak. Ezkondu aurreko ondasunak mantendu. Senarra hautatu. Ondasunak oinordekoei usteko aukera. Eta azkenik funtzio religioso eta administratibo nagusiak gizonen eskuetan, maiz etxeko lanak egiten zituztela. Hau da eskema bat. Eskema errazago egiteko personalizatu dezakezu. Irudikin, lobokin, eskeinukin, ikurrekin, hemen adibide bat. Termino eta dei guztiak gezi, giltza edo posiken bidez gai hobetu uler dezagun lotu ditzakegu. Ikastea eta ulertzea errazago izan dadin, gure hitz laburtuak erabilditzakegu kolore eta tamaina desberdinetakoak. Laburbilduz. Pentsatu, paragrafo bakoitzeko azpigaia arkatzez idatzi. Aurkitu, paragrafo bakoitzeko ideia nagusiak eta bigarren mailako ideiak. Hautatu, informazio garrantzitsua modu laburrean adierazten dituzten giltza-hitzak eta arkatzez azpimarratu. Antolatu, informazioa eskema egoki batean, hasieran foliozekin batean egin eta gero zuzendu ondoren garbira pasa. Eta azkenik idatzi.
gai, azpigai eta idei nagusiak izkilarriz, minuskulaz, gainerako informazio guztia xez, minuskulaz. Eskemek ikastea asko errazagoa izango zaizu.